Euskaraz eta erdaraz dakigunak entzun ondo. 750.000 omen gara. Horietatik 40.000 dira prentsa, liburua eta disko euskaraz kontsumitzen dituztenak. Badira beste 33.000 lagun euskarazko prentsa kontsumitzen dutenak eta urtean 2 liburu irakurtzen dituztenak euskaraz. Eta beste 116.000 euskaldunek prentsa euskaraz irakurri ez, gutxienez liburu bat irakurtzen dute euskaraz. 3 multzoak batuta ez gara 400.000 lagunetara iristen. Alegia, euskaldunen laurdenak dira kultura euskaraz ere kontsumitzen dutenak. Non eskutatzen dira gainerako 500.000 euskaldunak. Kaixo! Hor zaudete? Hona hemen aholku batzu 500.000 euskaldun horientzat. Bat, urtean 2.500 liburu argitaratzen dira euskal. 2.500. Euskaraz argitaratzen den dena takakazarra izango ez da. Hartu ezazu euskarazko liburu bat eta irakur. Oiturak lehen esaldia irakurtzetik hasten dira aldatzen. 2. Irakurri ezazu igande honetan argia edo berria. 3. Zoaz euskarazko antzerki bat ikustera. Jo eta ma geratuko zara antzezle eta obre kalitateaz. 4. Programatu ezazu zure telebista berriz eta jarri ETV bat aurrena. Eta 5. Instalatu ezazu zure mugikorrean Badok APP-a. Euskaraz sortzen den musika guztiaren berri izango duzu horrela. Ez zaitezen kexatu, gaurko gazteek ez dakitelako zein den Mikel Laboa. Ezagutzen duzu Txuma Murugarren eta Pascal Irigoyen? Bistan da asko eta hobeto egin dezakete instituzioek eta euskarazko kultur produkzioak. Baina izue, 1.000.000 euskaldun ez baduzue jartzen. Letra bat ere zuen partetik nekez osatuko dugu esaldi bat elkarrekin.